Duela zein urte, musika eskolako irakasleok ikusi genuen gure ikasleek urtean zehar egiten zituzten lanak, egiten zituzten esfortzuak erakutsi egiteak ziren. Batetik, egindako aurrerapenak zuek guztiok ikusteko eta bestetik, ikasleek beraiek lan horren guztian fruituak ematen dituela ikusteko eta aldi berean gaurko egunean protagonista izan. Hasiera hartan, gutxi pentsatzen genuen hain ekitaldi arrakastua izango zela, hain harrera ona izango zuela mutukoaren artean. Baina bai, oso harrera ona du eta horregatik berriz ere eskerrik asko zuek guztioi. Gaurkoa, kale finalean etorrita, ona batu gara, konbentuko edizionetara, kapita ez dela tokia promozena horrelako ekitaldi baterako, baina harrera auditorio edizion artean, aldo gunarekin bolatuko. Azken batean ilusio eta posa dagoen tokian gutxenikoa da beste guztia. Azte musikala bandatxik erekin hasiko gara. Gero, bakar bali batzuk, pianoak, tromboiak, klarinetiak eta bombardinoak entzuteko aukera izango dugu. Eta kontzertuaren bukaeran, soka taldea eta tekitiza taldea aritzeko aukera izango dugu. Aditu esan dut, musika aditu egin behar izaten baita eta ez entzun bakarrik. Horregatik, eskari bat egin dizuete betik, betiko eskaria, isiltasuna. Isiltasuna eta errespetua gure gozamena eragin nahi duten artista txiki hauetan. Gogoratu, aste oso zehar hementze batuko garela, arratzaldeko zazpiretan, eta besterik gabe, hortaz, azterandia, zigarren, aste